Sanferminetako toksina fisiko eta mentalak alde batetara utzi eta udako ekimen nagusi batek tentatuta, barne sukar gurpiltzalea piztu eta Tour de France demara joateko gogoa sartu zitzaidan. Amonari bizikleta eskatzekotan nengoela, ara, eta kale bazter batetan abandonaturik zegoen bizikleta bat. Euskal Herritik hainbeste jende joateak bazuen iretzako tentazio puntu bat, eta haiek furgoneta tzarrarekin errepide zeharkatzen badute ere, nik bizikletaz, karbono aztarnarik sortu gabe. Tira, agian bidean puzkar batzuk metanoa sortaraziz, baina metano goxua. Draisiar arkaikotik titaniozko bizikletetara jauzi desente izan bada ere, basikoki zaleen artean espiritu berberak darrai. Hori bai, espiritu horren adirazteko moduek involuzioa jasan dutelakoan nago, masifikazioak kankailukeria baitakar albokalte bezala. Eta involuzio horren arrazoien bila biatu nintzen. Elmuga Pirinioak ziren, bertako etapa ederrak gureak balira bezala sentitzen baititugu. Hori bai, berandu irten nintzen, eta pauen egin nuen lehen geldialdia. Bertako kaleetatik nindoala, euskal toponimoak aurkitu nituen, eta Nabarre izeneko leku batetara iritsi nintzen, Nafarroakoen baxada zelakoan.